Lehenik eta bila, eskerrak eman pixkat, erakuskotan egin nagusitzenak horretzaten guzti hori, bai komunikazide eta bai, jazko zartzen dut horretzaten guzti hori. Eta esker berez ere ziak ba, nire nire, nire eta zarra hoben egitea, eta esker berez ziak guzti hori ere, ba, gure horrian, nire bat ba, erakuskai. Eta bueno, nik uste dut, egintzeko duen gara, berak, uleantzen duen da zasko, eta bera izan da dira, esplikatu izan pixkat. Bueno, eskerrik asko dutzen atik, ikusten dut zuen anien da, irai baten emaitza, koindala gaute bete, bina diru pertsona, Euskal Fondoak konbidatuta, Saharara, lurralde okupatuetara, bina, Joseba Paula Zartorea, Itziar Iturri Euskal Fondokoa tani. Eta, bueno, ikusten dut zuena, emaitza hori da, ez da. Kuadro beltzak ikusten dira, eta nik beti esaten dut arazoa bezala. Eta, ba hori, ikusten dut zuen ere zuen jakin, nola bere gina kuadroak, azalpen bere ziren bat, edo. Bueno, baina bat gara. Nik uste kuadro hauek prozesuaren aldetik lotu daitezkela esan nahiarekin. Kuadro batzuk bi faseetan egina. Lehenengo fasean batzuk ezautu dituzte kuadroa kolore oso alaiakin, beltza ez dago kuadroetan. Eta bakero bere beste bigarren fase batean, beltzez margotzen den dena, eta gero kolorea erreskatatu egiten dut. Trapuekin edo isipu gogorrekin, beraz ematen du koloreak iluntasun batetik ateratzen diela. Esan behar dut ere, horrein dela urte bete genuen bidaia, eta sei hilabetetan ez dula emaitzarik lortu, olako zerbaitik ez du inoiz egin, ez da, bidai batean eta sensazioak eta horrelako arazo bat abstrakzioaren bidez adieraztea irudietan zaien zait eta pixkat presioa ere Sahararen alde zerbait desentea egiteko, ez da. Eta bueno, gero aurrea xego prozesua jarmin duen puntu batean eta hau ateratzen, eta nik uste dut zerbait adierazten dula, gutxinez gatazka bat, ez, koloreen gatazka zerbait gertatzen da, mugimendua dago, eta argina esan daitekena, abstrakzioa beti da horrela, bueno, estrapolatu daiteke beste arazoetan, ez da munduko arazoetan gatazka bat, adibidez, ba, kolore gorria eta horiaren gatazka argi ikusten da, ez da, eta gorria, ba, eman dioz marrokiei, ez da, beraien biolentzia eta beraien banderaren kolorea bezala eta hori kolorea, ba, Saharan gai lurra eta basamortuaren kolorea. Haien gatazka, espero dut zuen ikustea, kuadroetan, ez da, ikustela ikusten dut, oala, nahi izan dut egin.